Eta beraz nago pixkat oraindik hemen kokatzen. Hasteko hori eskertu nahi nien bai antolatzailei eta bai ere konexio hau prestatu dutenei. Azken batean, teknologiak ere urruntzen, baina gerturatzen gaitu ere bai, ez? Ez da ere dikotomikoa. Gaur pixkat hitz egiten ari zareten eta hitz egingo dugun, espazio horretan dago teknologia, ez da, bere alde onak, bere alde txarrak, bere kontraesanak eta barkoak badituelako. Baina kasu hontan, laguntzen digu urruntasunean ere zeo zer gerturatzen, ez? Gainontzeko parte hartzailei ere eskerrak eman nahi nien, ni libratu naiz hor eszenatokira ateratzeaz, menago eserita, paperak aurrean eta ongi, eta baita ere, mila esker jardunaldi horretan parte hartzen ari zareten guztiei, ez? Emuni onartu behar zaio, espazio hau sortu izana, zalantzazkoa den horri buruz hitz egiteko, ez? Ez da komunena, eta nik uste dut bere garrantzia eta bere ausardia ere baduela, ez? Duela gutxi egun hauetan pixka prestatzen, oroitu naiz Agustin Arrietak, EHUko irakaslea denak, behin antolatu genuen hitzaldi batean, eta berak esan zian, ez? Gaur egun galderen bueltan aritzea egon daitekeen ekintzarik erradikalena dela, ez? Ziurtasunak denbora guztian eta ziurtasun horiek suposatzen duten sinplekerietan aritzen den gizarteruntz goaz, eta horregatik halako espazioak irekitzea nolabait ziurgabetasunari buruz hitz egiteko edo hain sinpleak ez diren gauzei buruz hitz egiteko erabat beharrezkoa da, ez? Horixe bera gogoratu dit jardunaldi honetarako hitzartzea prestatu danean, ez? Ze importantea den halako espazioak sortzea, ez? Onar dezagun batzutan balazta egiten dugula, aurrera edo atzera baino, sigisagan ibiltzen garela, nora iritsiko garen oso ongi ere jakin gabe, ez? Eta zalantza askotan ez da aukeratzen den bide bat, ez nuke. Zerbait, esate dute Geminisak direla zalantza nagusi, baina zalantzaren aurrean ziurtasuna agertzen zaigu. Eta ziurtasuna eta zalantza paradigma honek esango nuke aipatu dituan gauza horietatik haratago, patroi kultural bat ere baduela, ez? Kulturaz ikasi dugula ziurtasun eta zalantzaren arteko paradigma hau, ez? Ni azken urteetan zinema gintzan eman ditut urratsak, baita ere kultur kudeaketan, eta gai hauen inguruan lan egin du desente, ez? Azken pelikularen harira, hor ere doktoretza tesia egiten ari naiz, batez ere zalantzazkoak diren eremu hauei buruz pentsatzen. Nik eraman ditut gehiago esperientzia militante batetara, eta orduan eri interesatzen zait asko bai militantzia esparruetan, aktivismo esparruetan, parte hartze sozialeko esparruetan sortzen diren, esan dezagun zalantzazko espazio hauetan, ez? Eta hoien inguruan hausnartu dudanez, gaur pixkat ibiliko naiz, bai, nire bizi esperientzian ikasi dituan hainbat kontuekin, eta baita ere, tesiaren inguruan aurkitu ditudan eredu eta proposamen ezberdinekin, ez? Pixkan astuko ditut, ibiliko naiz sigisagan ere batetik bestera, ez? Gure kulturan, mendebaldeko Europa honetan, mendebaldean, guk ikasi dugu oso ongi zer den eraginkortasuna, ez? Militantzian ibili garenak ere oso ongi ikasi dugu zer den eraginkorra izatea. Baina hau kulturala da, ez da Geminis garelako edo, ni ez naiz Geminis, baina ez da Geminis garelako edo berdin zait izaera konkretu bat daukagulako, baizik eta baita ere
gure mendebaldeko kultura honetan, Grezia klasikotik datorren ideia bat, eraginkortasunaren ideia hartu dugulako, ez? Grezia klasikoan esaten zen, eraginkorra izateko lehenik eta behin forma eredugarri bat pentsatu behar genuela, ez? Platon da honetan asko trebatzen den autore bat, eta berak esaten du, ulermenaren bidez, giza pentsamenduaren bidez, honen alortzea dela aspirazioa, ez? Beraz, forma eredugarri bat eraikitzen da, eredu perfekto bat, ideala dena. Honetara iristeko, ibilbide bat diseinatzen dugu. Estrategia bat, helburuak, plangintza definitzen ditugu, eta azkenik, planifikazio bat, denboran, plangintza, eta abarrekoak zehazten ditugu, helburu ideal horretara iristeko. Hau da, mendebaldeko kulturan, gure kulturan, nolabait ikasi duguna, ez? Horregatik, gure mendebaldeko kultura honetan lehenesten dira bi kualitate. Bat ulermena, Platonek zionaren bidetik, eta borondatea. Norberak borondatea handia eduki behar du, eta norberaren borondatea eta indar kontziente horren arabera dago, eredu ideal hori lortzeko aukera. Clausewitz izan zen 19. mendean, gerraren inguruan hausnartu zuen mendebaldeko Europako autore bat. Berak gerra pentsatu zuen. Bere obran aztertzen du zer den gerra estrategia. Eta guk ekartzen dugu onera, interesatzen zaigulako, pixkate, Clausewitzek lehenengo urradura bat planteatzen duelako Grezia klasikotik datorren ideia honetan. Berak esaten du, gerra ez da inoiz planifikatu bezala ateratzen. Horretarako erabiltzen ditu erreferentzia ezberdinak, esaterako Tolstoien Gerra eta Bakean, Napoleonen garaiko gerretan, lainoaren anekdota kontatzen du Clausewitzek. Berak esaten du, Rusoak Napoleonen kontra altxatzerako orduan, aurreko gauean, erabaki zutela ze estrategia egingo zuten, nola lortuko zuten helburua. Eta horretarako planifikatu zuten estrategia oso bat. Rusoak oso ziur zeuden irabaziko zutela. Ohera joan ziren, login zuten, baina urrengo goizan esnatu zirenean lainoa zegoen. Bapatean lainoa. Lainoa zuten planifikatu ahal izan. Eta beraz, Clausewitzek esaten diguna da, lainoa zirkunstantzia bat dela, planifikatu gabeko zirkunstantzia bat. Horrekin gerra galdu zuten, errusiarrak. Beraz ez zuten eredu ideal hori lortzerik izan. Zergatik, dena ezin daitekeelako planifikatu. Nik ikasi dut, aztertu dut, honen bueltan, Clausewitzen bueltan, aurrean, parean, ze beste eredu egon daitezkeen. Eta hortik, aintzinako Txinako filosofian sakondu dut pixka bat. Nahiko nukeena, baino gutxiago, horretan nahi naiz. Aintzinako Txinan ez dago gerra trataturik. Ez dago gerra pentsatzen duen liburu edo autorerik. Sun Tzu edo Sun Bin daukate, baina horiek ez dira Clausewitzen gerraren tratatuak, bestelakoak dira. Ez dira pentsamendu estrategikoan oinarritzen. Ez dago eredu perfekturik, ez dago plangintzarik. Ez dute sikiera honen inguruko ezagutzarik. Nozio hauek ez dituzte kontrolatzen. Beraientzako egoera, esparrua, egoeran konfiguratzen diren indarrak, potentzialak, horrelako kontzeptuak dira importanteak. Beraiek pentsatzen dute beti, egoera guztietan, egoeraren potentziala dela aztertu beharrekoa. Beraz, pentsalaria, ekintzailea, artista, enpresaria, politikaria, estratega, gonbidatzen denean egoera baten inguruan pentsatzera, ez zaio eskatzen lortu beharreko helburuen araberako plangintza bat egitea. Baizik eta eskatzen zaiona da sensible izatea.
eta egoera bakoitzak dituen potentzialak eta hauek eman dezaketen guztia aztertzea. Hortikan ikusten dugu, bi eredu hauen arteko ezberdintasuna eta talka. Eta hortikan ikusten dugu nola Europar mendebaldean gaudenak, erentzian hartu dugun nahi bada pentsamendu estrategikoaren ideia. Eta zirkunstantzia bat lainoa agertzen denean galtzen gara, edota ez dakigu askotan egoeran bertan dauden potentzia horiek aztertzen. Halakoak agertzen direnean, orduan urduritzen gara. Ez dakigu zer egin. Zalantza deitu dezakegun esparru horretan murgiltzen gara. Horregatik batzutan, guk ez dugu zalantza konbokatzen, askotan zalantzak hartzen gaitu. Ez ditugunean ez hitzak, ez sentimenduak, ez lenguaiarik gertatzen zaigun horri buruz hitz egiteko. Zer eragin du mendebaldeko Europan ikasi eta aplikatu dugun paradigma horrek? Zalantza, pentsamendu estrategikoaren oinarrian mehatxua da. Zalantzan egiten duena mehatxua da. Nolabait plangintzaren helburuak lortzeko bidean harri bat da zalantza, eragozpen bat. Horregatik norbait zalantzan dagoenen esan ohi da. Hori ez daki non dagoen. Edo horrek ez daki nondik ematen dio naizeak, edo ez ditu gauza garbi. Zalantza gurean angustia da, egonezina sortzen duen zerbait. Ez dakigunean zerbait egin behar dugun edo ez, edo nola egin dezakegun zerbait. Zalantza sortzen da askotan auzi berri bat planteatzen denean, eta horri buruz ongi zer egin eta zer egin pentsatu behar dugunean. Hau ongi dago edo ez. Frustrazioa eragiten du plana nola aplikatu ez jakitea, edota heldulekurik erreferenterik ez topatzea. Nik uste dut, zalantza ez dela soilik galdera bat. Nere uste zalantza egoera ezberdinen arteko anabasa da. Zeinetan nahasten diren ziurgabetasuna batzutan, paralisia, desenkaje sentsazio bat taldearekiko, norbera eta talderen arteko desenkaje bat, krisi txikiak, krak horiek. Orain Julenek esaten zuen, itzaloiek, itzalaren esan dezagun esparru horretan gertatzen diren sentsazioak izan daitezke zalantzaren esparru zabal hori. Ez da soilik galdera. Askotan ez dugu galderarik, askotan sentsazio bada, eta gero dator galdera. Nire kasuan esan behar dizuet, neri eta horren egin dudan pelikula, halako desenkaje egoera batetik sortzen dela. Nik kartzelatik atera eta 6 urtetara behin epaiketa egin eta kartzelara itzuliko ez ginela esan zigutenean, orduan bizitza agertzen zen, bizitza berri bat agertzen zen aurretik. Orduan, ireki ahal izan nuen nire gurasoen etxean, kartzelaren egonaldi horretatik, gordetzen nituen argazki eta gutunen kutxa. 6 urte pasata ziren, tartean gauza asko, eta kutxa hori ireki nuenean, bertan agertu ziren argazkiak, hitzak, irudiak, afektuen trama handi hori, afektuen trama izugarri hori, horrek eragin handia izan zuen nigan. Hori ikusten dituen ze sostengu, nola sostengatu ninduten euskarri horiek guztiak, ze importanteak izan ziren, espetxealdia jasan ahal izateko. Baina aldi berean izan nuen beste sentsazio bat, izan ere dena ez da lineala. Askotan, halako inpaktuek ez dute irakurketa emozional bakar bat. Askotan, anabasa bada, eta niri hori interesatzen zait. Anabasa horretan, nolabait hitzak aurkitu ahal izatea, lekuak izendatzeko ze pasatzen den horrez. Niri anabasa horren barruan, afektuak ikusten dituen, sostengua ikusten nuen, unkidura sentitzen nuen, baina aldi berean izan nuen bestelako sentsazio bat. Eta da, ez dakit zuei pasatu zaizuen, baina batzutan aurkitzen dituzu txikitan, nerabetan idatzitako maitasunezko gutunak, edo beste norbaiti ez dakit idatzitakoak, egunerokoak, eta batzutan gertatzen da halako
ez dakit, alako egoera bat, inpaktuzko egoera bat. Onartzen duzu zurea dela, onartzen duzu zu zarela hori, baina agertzen dira lotxa, agertzen da alako urruntzea, alako distantzia, alako harridura. Desdoblatzen zara neurri batean, eta ikusten duzu zure burua, esan dezagun, kanpotik. Piskate, niri kutxa irekitzerakoan horrelako zerbaitek eragin zidan. Eta hain gelditu nintzen lur jota, hain gogorra izan zen, hortik pentsatu nuela, bai pelikula eta orain egiten ari naizen tesi doktora lau, arreta jarri nuen sentsazio ez egonkor horretan, hitzik ez nuen esateko zer zen hori. Ondoren jarri dizkiot hainbat hitz, baina oraindik ez nago ziur horiek ote diren egokienak, krisi, crack, desenkaje, estrañamendu, ala hitzak erabili izan ditu sentsazio horiek guztiak identifikatzeko, Hor aurkitu nuen autore bat, bera brasildarra da, Sueli Rolnik du bere izena. Sueli Rolnik izan zen Gatariren ikaslea, eta elkarrekin pentsatu zuten makropolitika eta mikropolitikaren arteko harremanaz. Nik mikropolitikaren inguruan Sueli Rolnikek aipatzen zuena irakurri nuenean, lasaitu nintzen. Esan nuen, ez naiz bakarra. Badago jendea honen inguruan pentsatu duena, Sueli Rolnikek esaten digu, pertsonon eskarmentua, eta orokorrean giza esperientzia, norberaren esperientzia, norberak dituen baliabideen arabera egituratzen dela. Norberaren hizkuntza, kultura, oinarri ekonomiko eta soziala. Horien bidez egituratzen dugu mundua, eta horiekin sortzen dugu norberarena den kode bat. Norberaren kode kulturala. Hortik aurrera, errealitatea dugun kode horren arabera desifratzen dugu. Bestea, gugatik kanpo dagoen guztia, elementu hori guztiak, desifratzen ditugu norberak duen kode kultural horren arabera. Esan dezagun, feminismoan betaurreko moreak esaten den moduan, esango genuke norberak bere betaurreko propioak dituela. Eta horiek dira norberaren faktore kultural, ekonomiko eta barrekoak. Pertsonaren kanpoaldean gelditzen den gainontzeko guztia, pertsonaz kanpoko esparru hori, gugandik haratago den indar bizi guztiek osatzen dute. Eta denek dute eragina gugan. Denek dute eragina gugan bai gure gorputzetan, bai gure emozioetan, bai gure pentsamendu arrazionalean ere. Baina indar bizi horiek guztiak egiten gaituztegu. Askotan, hortik haratago esparru horretan, eragiten digun zerbaitek ez du leku aurkitzen gure norberaren kode kultural horretan. Adibidez, Saturre kontatu duen istripua, edota Julenek aipatu duen batzar hori, edota kartzelako modulo batean zure burua ikustea, edota kutxa hori ireki eta aurkitzen duzunak ez izatea zuk espero zenuen efektu baikorra eta hunkigarria. Egoera guztiek talka egiten dute norberak dugun kode kulturalarekin. Eta hor, desajuste bat sortzen da. Krisi bat. Krisi horien aurrean bi modu daude aurre egiteko. Batzutan, ekiten ditugu. Gertatu izan ez balitz bezala. Beste albo batera bideratzen dugu gure arreta. Horiek askotan ekartzen dutena da beste hori afrontatu edo aurre egin ez dugun hori bihurtzea, nolabait gugandik kanpo dagoen bestea. Gazteleraz esaten dugun la otredad. Bestea gu ez garen hori guztia eta ondorioz gugan eragina izango ez balu bezala tratatzen dugu. Eta beste batzutan gera gaitezke begira. Horrek duen deserosotasun guztiarekin, horrek duen arrisku guztiarekin. Politikan hori gertatzen denean, zerbaitek inpaktatzen gaituenean eta gure kode hori mugatua denean eta bestelako erantzunak behar ditugunean, orduan gure tendentzia izaten da ziurtasunera jotzea. Ziurtasunak importanteak dira. Ados nago, behar ditugu. Ziurtasunak behar ditugu. Baina ziurtasunen ondoan behar ditugu ez ziurtasunak. Ez jakinak diren gauzak. Eta orduan, desajuste hau sortzen denean politikan askotan, ez dugu hitzik, ez dugu leku epistemikorik deitzeko desenkaje
hauei. Nere ustez politikoak direnak, nere ustez politika gintzaren barruan leku bat merezi dutenak. Baina ez dugunak oraindik hitzak. Eta izatekotan askotan dira desplazatua, traizioa, eta halako hitzekin lotzen dugu. Gure kalterako. Izan ere, nere ustez, eta hori da gaur aldarrikatu nahi dudana, eta honekin bukatuko nuke, izan ere leku horiek baitira zailenak, baina aldi berean interesgarrienak. Eta nere ustez horiek egiten gaituzte, bai aktivismoetan, bai alderdietan, bai enpresetan, bai bestelako egituretan, horiei kasu egitea eta horiekiko sensible izatea, Txinako filosofiaren elementu hori gurera ekarriz, horiek desifratzeko sensible izatea, sensibilidade hori lantzea, uste dut asko lagunduko ligukeela daukagun egitura estu horietatik nolabait libratzen. Eskerrik asko eta espero dut jardunaldia ahalik eta hoberen ateratzea eta ea hurrengoan elkarrekin egon gaitezken. Eskerrik asko zuri. Zorionak izandako arrakastagatik, eta hemen aurretik, hemendik aurreako ibilbideare olako xeadan. Ikusiko dugu. Eskerrik asko.